Entzuten da, probatzen, bat biru, probatzen, bat biru. Kaixo laguna, konfinamendua arintzeko asmotan, Kirikino irratia bueltan da. Bai, bueltan gara, eta eskaintza berezia dugu eskuartean. Astearte eta ostiraletan, irratia piztu, 6etatik aurrera, irratzaio bereziak prestatu ditugulako. Nola, galduko dituzula, tira. Guk bada espada irratia piztu eta utziko dugu. Martxoak 31 estreinaldia, zuen laguntza ere beharko dugu. Zuen proposamenak jasoko ditugulako, abestiak, zuek asmatutako bertsoak, zuen errezeta edo eskulan proposamenak, eta askoz gehiago. Parte hartzeko gogoratu, 6-8-6, 7-2-6-6 zenbakira idatzi beharko duzula. Gogoratu beraz, astearte eta ostiral guztietan, arratsaldeko 6etan, kirikinotaldea.eus atarian, egongo garela, asko jolastu eta zaindu!